garbi dago merkataritza eta hosteleritza Mendaro bezalako herri baten ezinbesteko zerbitzuak diala, nahi baldin bada herrixan kaleko giro bat mantendu ez. Guk laste ateako dugu hauteskundetako programa eta hor 7 proiektu nagusi aurkeztuko ditugu urtebeteko hausnarketa edo holako parte hartze prozesu baten bitartez erabakitzakoak, hein handi baten jendiak esaten da banian oinarrituta eta hoitako bat izango da hain zuzen ere merkataritza eta hosteleritza bizi berritzeko aktuazio batzuk itxi. Iruditzen zaigu udaletxeak gai honetan ezin dela mugatu bono batzuk ateratzera eta pixka dolako jarraipen bat itxea. Iruditzen zaigu iniziatiba hartzea tokatzen jakola eta neurria planteatzea. Badakit inoiz horako gauzak egin izan diala, baina gu pentsatzen dugu elkarte bat sortzia bertako beti antzerako egoeran doan jendia elkartu eta soluzio kolektiboak bilatzeko aukera ematen da hori saiatuko gara jendiakin berbain, langileekin, sektore hauetan lan itzen daban langileekin berbain eta olako gauza planteatzen. Eta gero lehen esaten dabana, preko edo deitzen dan plan de revitalización comercial edo olako bat eskatuko dugu, edo egingo dugu, hor planteatuko dian neurri desberdinak, bai teknologia berriak inkorporatzia sektore hauetara eta jendia formatzia hori etekin ateratzeko edo pixkat herrixean itzen dian aktibidade sozial eta aizialdikueri lotzia euren aktibidadiak eta gauza desberdina daude, ez dago itxita, baina iruditzako olako zeu zerrin biako litzakela eta zezanik ez udaletxeak iniziatiba hartu eta eman biako lioke jende honi etengabeko asesoramiento bat, pixkat dundi jo eta zer gauza erabakitzeko, ez beste igabe zain egon bonoen zera hori aurrera eruan da. Eta nik guk geuk familian erosketak itzen ditugun Mendaroko bai ibiltzen gera, saiatzen gera, gainera nik saiatzen naiz, gisa da azkenengo markadetan hainbeste denda hundi zabalditxu inguruan eta horrek asko kaltetu ditu herrixetako dendak eta baina gu saiatzen gera Mendaron eguneroko erosketak eta bertako dendetan itzen. Legealdi honetan COVID garaian berezeki sortu duen eragozpenak edo eta jarri ditugu abian herriko tabernak eta merkatarien txako bai bonoa, bai obariak, diru laguntza zuzenak ere ipini ditugu sortu ditzazken galerak edo pixkat ekiparatzeko. Baita ere, kanpaina berezik edo bonoak, sosketak ere egin ditugu, diru laguntzak lokal zarrak, ez dakit nola esan, negozio berriak irikitzeko ere diru laguntzak, obariak ere ipini ditugu eta horrekin erakartzen ditugun kanpotik edo mendarotarrak negozio berriak ezartzera. Eta guk familian Mendaron erosten dugu, Mendaron kalean ibiltzen gera, eta nahi duguna da herri bizi bat, eta hori hala sentitzen dugu.